Mila esker Gonzo, bertso sakon eta eder horrengatik. Mikel Zaratenen lanetariko batzuk, hemen daukazu ez, danak ez dagoz, baina hainbat bai, eta gazterik izan arren kontrolatuko zari zenbat lan egin da Joan Jakun. Eta lan horrek sakonetik ezagutzen ditonetariko bat Adolfo Arejita da, eta Mikel Zaratenen inguruan hainbat kontu bitxi kontatuko dauzkuz. Berak labur egingo dagoela esan deuz, baina nik labur egitearekin konformatuko nintzateke. Eskerrik asko txanda emoteagatik eta aukera hau Mikelen omenez 40. urteuren honetan hitz egiteko ohorea. Aukera ona izan da niretzat, eta txakia ona, Mikelen lanak, danak ez baina atzera berrirakurteko edo bergogoetaratzeko, eta norberak be lumea dantzatzeko atxaki hori dela. Eta orduen, idatzi dodana, ez dut esango, baina idatzi dodana, argiteratu nahi neuke, bere ipuinantzeko alegi mingotzak izenburua daroan bilduma horretan bat dago esanguratzua, bat dago adierazpen berezia dakarrena eta da idatz eta mintz. Eta aldizkari horretan argiteratu nahi neuke Igon Etxebarriak baimen emoten badeuz urrengo ale baten. Bueno, aitzatu duz Pedro Marik txaran baik Lezama eta txori herriagaz zer ikusia da ben alderdiak aitatzeko. Eta ez dakit horren ganean bakarrik, baina bintzat hori baitatu gura neuk, ezta? Ez dut astuta itxigura, orain 25. urteurren adalata, egon zala hemen Lezaman beste zerbait, beste omenaldi bat, Zorriketan taldeak eta udalak eta babestuta, eta hortik hainbeste material, bideo, liburu eta enparadu atera zirela. Eta gero aldizkari eta edabide eta entzutezko zein idatzizkoetan artikulu pilo bat anorremen badira, sakabanaturik, baina guztiok datoz azken baten eta gaur aurkeztuko den bideo barri horregaz, uste dut, Mikelen gomuta eta gomuta horren bitartez etorkizunari begirako proiekzio bat erakutsiko dala. Zer pertsonak ez dira bakarrik euretan gelditzen direnak, ez bada euren lanaren eta euren esanaren eta euren eginen irradiazioaren bitartez proiekzio importante bat daukie. Personen biografiak eta batzuenak endemaz guztiz garrantzitsuak dira. Akorduan daukat, hil aurretxoan, hortzez Zezeia Kabu edo Marti inguruan izan etezan nago, Bilboko Herri Irratian lanean genbiltzala, hango enao kaleko redakzioan euskerazkoan, Etxezarraga eta biok, beste batzuekin batera, hemen ikusten dute guzkibe, hangen gozan lanean da, halako baten goizarri inguruan ezauztan etxek. Joango gozak Lezamara, Mikel etzien jabik, etxok eskolara joan baritxauk eta bisita bat egin diogu da, guazen. Eta alantxez joan ginen, eta etorri ginen, horra goientxoan, egoan, bidean eskaratara egoan antxe egora zauzkuen, eta arraize etorri ginen. Da, sartuta batera, bere ama izango zankontizu, ezekitzen nortzu ginen, da itauna izen zango mutil gaztetxok eta nortzu dira eurok. Eta guen esan duntzen nortzu ginen eurok edo gu. Eta berak keskatuta egoan ama hori, hain zuzen be, berari ez eutzala kasurik egiten, baina behar larregi eta beharrak ikota egoala, eta ez eutzala kasurik egiten, deze bala beharrik itxi gure. Ia, geurik kasurik egiten, egiten izten duzko. Kontua da ze, urten eban, beragaze eguraldi, gauko euditzu honen aldean askoz ere eguzkitzua bat ederragoa egoan, badakik bedarra aprobat azita, eta landarak eta arbolak eta potinien espada loran egongo ziren behin, eta Mikelek ezauzkula hau eguraldi ederra hau eta udabarriaren etorrera ikusita
behitu, joan behar bane upede, eleuskitar dureko, ez da, hau edertasuna duzita. Da, geroago, ja mai baten arrezar batu ginean eta ezauzkune hau produzioa ordurako bideratuta egoan, uste baten bat, Bilbo Irribarrez ere izan ezik beste guztia bideratuta egoan, baina ezauzko nun jo 10-15 liburu dikotaz hemen eiteko ustean, ez da, 10-15 liburu. Liburu gogoan eta egiteko animoaz, hori izan Mikel, ez da, horretan be aurrerengo. Txorierri eitetu doiz Pedro Mariek eta Txorierriren inguruan, ingo dut, Txorierriren besteko alderdire jauzi bat, eta han sondika inguruan, azu inguruan bizizan, aurreko belaunaldian beste Txorierritar idazle bat, Paulo Samarripa. Da, biak, zelan bait, narratiba, biak poesia, eta biak gramatika kontuak be landu zitu izenak. Mikel gauza bat eukan ona, eta da, berak aurrekoak, bai literatuak, bai idazle klasikoak, bai idazle modernoak, literatura produzioa, herriko literatura, eta baita be gramatika kontuak be, askue, altube gainerako guztiak, ba oso ondo irakurrita eta mamurtuta eukazala, ez da. Da, uste dut, Samarripa eta Mikel Zarate gauza diferenteak izanagaitik, txorierritartasun horretan bat datozela. Behar bada idazkeran, Samarripari Txorierriko usain gehiago ikusten dutzat Mikeli baino, baina Mikelek egin eban lana Txorierri, Euskal Herri Zabalera eta Txorierriko euskeratik euskera Bizkaira landu eta euskera oso batera egin eban pausu eta alegina berak egin eban, ez beran aurrekoa. Bueno, hortik, aipamen horren ostean, kontuan aitatu guren neuke Txorierrigaz lotuta beste lan bat, eta da hor goiko lerroan bigarren ezkerretara daukasuena. Influencias del vascuence en la lengua castellana, baina hor letra txikiagoan dago ipinta a través del euskera del Txorierri. Azken baten Mikel badakizue, abadeka inda eta ostean, eta berak beti gora gurean ebilen danean eta ikasketetan bebai. Eta deustun egin eban filologia erromanikoa. Orduan ez egoan euskal filologiarik. Da filologia erromaniko horretan, eukizituen irakasleen artean, bat euki eban, behintzat berak asko hizkuntza, lexikografia kontuetan, lotura berezi bat euki ebana, Ricardo Ziarbide, Napar. Da, arek zuzendu ero, arek bedeinkatu eban, liburu hau. Non irakurri da, tesi modura. Mikelek ezaban egin doktorutzari. Egin eban, orduan esaten zan, licenciatura. Eta, beha, holako lanik licenciatura maila baten egiteko, ikusten da, azken baten tesi bat. Tesi baten maila eta gehiago eukala, ezta. Liburu horri atzera erabili bat eskuartean, orduan la Gran Enciclopedia Osak argiteratu dutzen, eta hor Txorierriko, begira, Txorierriko etorkinen erregistroan ez dau erreparatzen. Ez bada Txorierriko eta bere inguruko euskaldunek erdereiken ebenien eukien euskal zunda hori, edo euskerakadak, edo euskal berbak, horrek batzen eta antolatzen eta horren inguruko informazioa batzen egin duzan. Osea, gogorik badaukazue inoiz baulan arrazalde pasa, irakurteko zer liburu miresgarria da, ezta? Bueno, bigarren salto bat eginez, Txorierritik Derioko ikastarora, Derioko ikastarorako, hasieratik ibili bazan be, hor 13 bueltan, atondu eban Euskal Deklinabidea liburua. Euskal Deklinabidea liburua hor bazue berdez argitaratuta, baina lehenengo ziklostilez egiten ziren, horako Dina 4 zerean, eta gero azalagaz batu eta inkau eta hori guzti hori eginda, eta alantxe argitaratu eban, eta gero urtebete edo danadalako
zera irakaste jardunaren ondoren, zutan jartzian probatutzen den nolakoa dan eltzia, egin eban gero publikatu. Eta horreri bere bueltaka ibilin atxako ez da, eta ikusi dute gramatika modu agorrean irakatzi lehiela. Baina, bere ikasle izan zarienok, edo izan zinienok, badakizue, berak gramatika gaiape, deklinabide gaiape, gozo eta alai irakasten zituela. Liburu hori dago, bai adiketetan, bai adibideetan, bai azalpenetan ez dut esango, azalpenak labur, ikastarok orduko sistemaren arabera, eta ariketak ugari. Baina batez be, ariketak biziak, eguneroko berbeta modua gazlotuta daukasenak. Bai, erderazkoak be, euskeratik pentsauta eguazen da, gero euskerara ekarteko ipintzen zituen gaztelaniaz, ezta? Eta euskerakoak zesan ipez. Eta beste alde batetik herri literatura, zelan hain ondo beregan dute eukan, bai etxetik, atzo, Richard esaten eban, amumaren irudia gora ipatzen eban, ezta? Zelako, gure askuek, gure kaltzakortak eta beste batzuk eukidan moduan, etxean holako esatari hon bat, informatzaile hon bat, bikelik hori euki iban, ezta? Eta nik esango neuke, besteak beste horrek be saletu ebala, herri jakintza, herri literatura, herri gauzetara, eta hori, berez, igarri barek txertatzen egon han horren, leku guztietan, bere obra guztietan sartzen zituen holako herri berbetako kontu horrek, ezta? Bueno, enoa luzatzen literatura nolakoetan. Bakarrik esango dut, bai, hemen horren berdebiok euskal literatura bat eta bi, unibertsitateko ikasketak eginda, ja, unibertsitatera sartu zen irakasten, gaixoak joa zan arte, bintzat, eutzi, baina euskal literatura unibertsitatean eta goi mailan irakasteko atondu gura eban horako 5 liburukiko txorta bat. 2 egitera aile dauzan, hortik gora ez eutzen emon azpirik. Baina 5 egitea eukan ez bakarrik gogotan, nik izango nuke plana eukala. Hori eta gero baita behar euskera batuaren antologia bat argitaratu esanaz, eka oin 40 urtera arteko, baina oso adierazgarri bat, ezta? Baina hori da beste material bat, benetan be, orduko garaian gaztelaniaz baziren olako ereduak, baina euskeratik ezer gitxiegoan, eta Mikel izan zen horretan be aurrelari, da unibertsitatean sartzeko. Puntu txubi, bata da, aipatu nahi dut Mikelek, heldu zituen gauzetara, ez zala helduko, euki izpaleu atzean azpiegitura importante bat, eta azpiegitura hori asko luzatu lehikeken arren, aitatu berri ez nuke itxigure Leopoldo Zugatzaren izena. Ze, bere edizio argitalpen askoren egilea, impresorea, eta esango neuke, horretan dirua ipini bana Leopoldo Zugatza izan zen. Euskerarik ez egin gizona, baina euskeraren militante haundia, eta holako barik ez dago etorkizunik. Eta amaitzeko, Euskaltzaindian, ez zan Euskaltzain oso izatera ailegatu, baina Euskaltzaindian 72an laguntzaile izendatu eben, da 78an Bergarako Kongresoan gonbidatu eban, eta San Martinek edo orduan idazkari izanak edo, euskera baturako bere aportazio bat egitera, eta lan bat luzea egin eban, euskera aldizkarian argitaratuta dagoen, eta hor separatu horretan daukazuena, euskera batua eta euskalkiak. Nik uste dut hori izan da, bakarrik esan eikela, gaur Euskaltzain oso aspalditik izango genduan, gure bizkaitarron guraso erosolan be, irrati saltzu esan eban, berba bardinak esan da esango neuke, euskal hizkuntz literaturen gudari eta apostolu izan da lanik. Beste ez.